Bideo honetan errepasatuko ditugu nola egiten diren zatikien arteko eragiketak. Lehenengo gauza ikusiko dugu zer diren zatikiak. Hartu dezagun 3-7-ren zatikia. 3 da zenbakitzailea, 7 da izendatzailea. Zer esan nahi du 3-7-ren? Ba, unitate bateri egin dizkiogula 7 zati eta hoietatik 3 hartu ditugula bakarrik. 3-7-ren ere lerro batean idatzi daiteke 3-7-7. Orain zatikien arteko eragiketak ikusiko ditugu. Batuketa, kenketa, biderkaketa eta zatiketa. Lehenengo joango gea batuketara. Nola egiten da batuketa? Bartuko ditugu bizatiki, bibosten, badakigula esan nahi dula unitate bateri bosati egin eta bi hartu, batuko diogu bat bosten, dela unitate bati bosati egin eta bat hartu, orduan nola zatiak berdina diren, argi dago bizati gehi zati bat, iru zati bostekoak. Bosati egin unitatea eta iru hartu. Beste batuketa bat. Bibosten gehi bat biren. Hemen zatiak diferenteak dira. Unitatea berdina da, baina batian dago bostekin zatituta eta bestia dago bikin zatituta. Zer egin dezakegu hemen? Bueno, ba, soluzio bat da 10 zati egitea. Zergatik 10 zati egitea? Ba, bikin eta bostekin koinciditzen duen zenbaki bat da. Hau da, multiploa da bostena, birena eta da bilen arteko multiplo komunetako txikiena. 10 zati egiten badugu bi bostenen, geldituko zaizkigu 4/10, eta bat birenen egiten baditugu 10 zati, geldituko zaigu 5/10. 4/10 gehi 5/10, 9/10 izango dira. Beste batuketa bat, bat 3-ren gehi 3-6-ren zenbat ote da? Bueno, irudiekin berriro. Bat 3-ren 3 zati egin unitateari bat hartu. 3-6-ren unitateari 6 zati egin eta 3 hartu. Baina hemen ez da hain desberdina, ez? 6 zatikin biletan konpondu gaitezke. Eta bat 3-ren ere 6 zati egiten baditugu, ja gelditzen zaizkigu, pues 2-6-ren bat 3-ren ordez. Orduan, gelditzen zaizkigu kuadrito berdeak, kuadrito gorriak, 5-6-ren. Hemen zatikiak ondo simplifikatu behar dira. Orduan, guazen ikustea nola simplifikatzen den. Hartuko dugu adibidez 3-6-ren. Aparte hartuko dugu 3-6-ren, jarriko dugu berdin. Ze zenbakikin zatitu daiteke 3 eta 6? Ba, 3-kin, bilek 3-kin zatitu daitezke. Bilek 3 zenbakia da zatitzailea, 3-ren zatitzailea eta 6-ren zatitzailea. Eta da gainea zatitzaile komunetako handiena. Horregatik 3 zati 3 eta 6 zati 3 eta ematen du 1 zati 2. Lehen esan duguna, 10 eta 6 zer dira? Multiplo komunetako txikiena. Eta 3 da zatitzailea komunetako handiena. Horren kenketa. 3-5-ren. Ken 1-5-ren. Bueno, irudiak berriro. 3-5-ren eta 1-5-ren, 3-rik entzen badiogu bat, neurri berdinekoa dira, 2-5-ren gelditzen zaigu. Beste kenketa bat, 1-2-ren, ken, 2-5-ren. Hemen zatiak ez dira berdinak, 1-2-ren eta 2-5-ren. Baina zer egingo dugu? Lehen bezala, bile jarriko ditugu 10 zatitan. Orduan, 1-2-renen ordez 5-10-ren da, 2-5-renen ordez 4-10-ren da, orduan 5-10-ren ken 4-10-ren, hori ja da 1-10-ren. Beste kenketa bat, 3-6-ren ken, 1-3-ren. Bueno, lehen bezala, 6 zati egin 3 hartu, 3 zati egin bat hartu, zatia diferenteak dira, baino 1-3-ren hau jarri daiteke zatitu erditik, eta orduan ja 6 zati dira. Eta orduan gelditzen zaiguna da, 3 zatiri bi kentzen badizkiogu, zati bat gelditzen da. Orduan da, 1-6-ren. Hemen ere, guazen simplifikatzea zerbait, praktikatzen joateko. Simplifikatu daiteke 4-10-ren, bueno, berez ikusten da
hemen lau amarren eta bi bosten gauza bera dela. Eta bi bosten atera behartzekula, baina praktikatzeko hemen egingo dugu. Lau amarren, lau, zati, amar. Berdin, lau, zein da zatitzaile komunetako handiena? Pues, laueren zatitzaileak dira lau, bi eta bat. Eta amarren zatitzaileak dira bos, bi, bueno, amar, bos, bi eta bat. Orduan, komuna dagoen bakarra da bat. Orduan, hemen jarriko dugu, lau zati bi eta amar zati bi. Eta zenbat da, ba, bi bosten, badenekigun hori atera batzula. Gogoratzeko lehen bezala, amarra eta sei multiplo komunetako txikiena da, eta bi zatitzaile komunetako handiena. Orain joango gea, berriro hasierara, eta orain biderkaketa ikusiko dugu. Biderkaketak ikusteko hartuko ditugu bizatiki, jarriko ditugu parean, eta biderkatuko dugu zenbakitzailea zenbakitzailearekin eta zenbakitzailean jarriko dugu. Eta izendatzailea izendatzailearekin eta izendatzailean jarriko dugu. Erantzuna, ba, iru, hogeita bosten. Beste zati, beste biderkaketa bat. Bat biren, bider, bi bosten. Bueno, hemen era berdin egiten da, baino era desberdinera daude idatzita. Baino, zatikiaren lehenengo zenbakiakin biderkatu behar da, eta bigarrena, bigarrenakin. Segelditzen da, bat bider bi, bi eta bi bider bost amar. Noski, hau ere simplifikatu daiteke. Orduan, guazen simplifikatzea. Simplifikatzeko zer egingo dugu lehen bezala. Eh? Aparte hartzen dugu eta zati bi egiten dugu. Zergatik, zatitzaile komunetako handiena bi delako. Beste zati, beste biderkaketa bat. Gogoratu bi zatitzaile komunetako handiena dela. Beste biderkaketa bat, iru zeiren, bider bat iruren. Hau egingo dugu era desberdin batea. Zergatik, bat, simplifikatze hori ebitatzeko. Orduan, iru zeiren, iru egin behar dugu iru bider bat, eta zei egin behar dugu zei bider iru. Baina, zer gertatzen da, iru dagola bai biderkatzen eta bai zatitzen. Orduan, alperrik da, lehenbizi biderkatu eta gero zatitu zenbaki berdinekin. Orduan, zer egingo dugu, simplifikatu. Orduan gelditzen zaigu bat zeiren. Hori izango litzateke gero simplifikatzeketa egin ondoren zatitzaile komunetako handiena, baina gu ebitatzen dugu paus hori. Beste biderkaketa bat. Bos, bider, hiru hogeita bosten. Bueno, esango duzute hauek ez dira zatiketa, ez dira zatiketa, bai, bost ere zatiketa da, zenbaki guztiak dira bost, zatiketak. Nola dira zatiketak? Pues bost idatzi daitekeelako bost baten. Uan bost baten, bider, iru hogeita bosten. Iru hogeita bostenen ordez jarriko dugu gero bost bider bost. Bost baten eta bider iru eta bost bider bost. Zertarako? Lehen bezala, simplifikatzeko. Gutxien ez horrela bost bat simplifikatzen zaigu eta gelditzen zaiguna da iru bosten. Zatiketa. Iru bosten, zati, bat bosten, zer izango da? Bueno, kasu honetan egiten da, bigarren zatikiaren izendatzailea biderkatzen da lehenengo zatikiaren zenbakitzailearekin. Eta bigarren zatikiaren zenbakitzailea biderkatzen da lehenengo zatikiaren izendatzailearekin. Zenbakitzaileak goien jartzen dira, izendatzaileak bian jartzen dira. Hemen ere, eragiketa egin beharrian, simplifikatuko dugu eta aterako zaigu iru baten. Eta iru baten da, iru. Bost hori ere, egiten badugu bukaeran, aterako zaigu zatitzaile komunetako handiena dela, simplifikatzeko. Bat biren, zati, bi bosten, lerroan, hemen gauza bere egin behar da. Orduan, biderkatu behar dira, lehenengo azkenekoakin eta erdiko biak bere aldetik. Lehenengo azkenekoarekin izendatzailea zenbakitzailea izango da eta erdiko biak izendatzaileak izango dira. Orduan bat bider bost, zati bi bider bost. Erantzuna bost laurden. Beste bat. Hiru zeiren gehi bat iruren berdin. Bueno, jarriko dugu
egiten dugun bezala, bi lehenengoaren zenbakitzailea eta bigarrenaren izendatzailea biderkatu, eta lehenengoaren izendatzailea eta bigarrenaren zenbakitzailea biderkatu. Zer gertatzen da hemen? Hemen ere ikusten dira gauza batzuek simplifikatu daitezkela, eta hemen ez ditugu simplifikatu. Orduan, aparte, hartuko dugu 9,6 hori eta simplifikatzen hasiko gea. 9,6, berdin, zenekin zatitu daiteke 3-kin? 9,3 eta 6,3, berdin. 3,2, bueno, pues orduan ikusten dugu, txukun jartzen dugu, eta zatitzaile komunetako handien adierazten dugu, eta badakigu 9,6 dela 3-kin. Beste zatiketa bat. 15 × 3, berdin. Lehen bezala, 15 jarri daiteke. Eta zati jarri beharrian, jarri daiteke bider. Baina ez da gauza bera, 15 × 3 edo 15 × 3. Orduan, berdina izateko, derrigorrez jarri behar dugu, 15 × 5. Berdin, 5 × 3 dela 15, zati bat, eta 5. Zer gertatzen da? Pues hemen ere 3-ak simplifikatu daitezkela. Eta hola, ebitatuko dugu bukaeran simplifikazio egiteko, egitea. Eta gehiago gelditzen zaigu, 25. Eta hau da dena.